Kaixo lagunok, arratsaldeon eta ongi etorri tren geltoki magiko honetara. Berehala, gurekin egongo dira Euskal Herriko haur guztien 3 adiskide xelebreenak. Nortzuk dira? Nortzuk dira? Aizu, hemen daukazu erritmo berria, jarri dantzan oraintxe bertan, oinak eta gerria. Inoizu, triste basore eta lanez gainezka, gukana etorri, alakorik ez da, oinazte guztientzako erremedioa. Malkoak bihurtzen ditugu, irrifar gozoa. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide onak gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla traketzena, baietz, baietz. Bakatol, bilimbilimolo, kanta desapean, asmorik ez dugu inorzeko bakea. Txirri-mirri eta gure txiribiton, 8. marabila. Pozaren leio guztiak zabaltzeko, maratilla. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide onak gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla traketzena, baietz, baietz. Baietz. Horan arte ezin inolaz ere guztiz animatu, 3 ederki asko dakigu, zuek nola zirikatu. Gorputz hori kilinkalan dardarka, mugi gauza erreza da, eta... Baina eskenan nahi mugitzen dena, hartaburu edo gaitu nalanta. Ez gelditu balore modura, norkaterako sain. Nantzan asilea banatuta, amona zu ere bai. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide onak gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla traketzena, baietz. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide onak gara benetan. Arratsaldeon, kikilikon! Badakizuen hor naizen? Moixez istripu goitea naiz. Euskal Herriko tren makinistarik bihurriena. Nire lankideek bertso dotore bat botatzen didate. Triki-traka, triki-tron, Moixez, hor konpon. Ea deno nirekin. Triki-traka, triki-tron. Triki-traka, triki-tron. Oso ondo! Prefekto! Iritsi da egun handia. 40 urtez lanean ibili ondoren gaur jubilatu egingo naiz. Merezitako opor luzeak izango ditut. Bai horixe, ondo iruditzen zaizue? Niri ederto iruditzen zait. Kontua da, txirri-mirri eta txiribiton kaiku horiek nire tren zaharra erosi dutela. Arranopola, nire tren koitadua basurde horien eskuetan ustea ere
ez da larrigarria. Eta hori ez da dena. Nire nagusiak agindu dit, jubilatu baino lehen, neuk aukeratu behar dudala nori izango den makinista berria. Mekatxiz, hazelana. Proba bereziren bat asmatu beharko dut hautagai egokia aurkitzeko. Oraintxe okurritu zait ideia borobila. Txiribitonen triparen antzekoa. Bere alan ator. Triki-traka, trikitron. Ai, ama. Bueno. Aupa! Arratsaldeon, Tolosa! Zer modu zaudete? Ederki bai, izugarri posten naiz, zein ondo benetan, señorita, itxaron segundu bat. Agian hemen gauek ondo egongo dira, baina ni ez inondik ere. Baina, zer gertatzen zaizu ba? Ipurdiko mina daukat, forunkulo bat atera zait. Ai, gizajoa, ama. Aizuta, nola izena duzu ba, Potxolo? Pepito astondoa hartaburua ganaiz. Baina lagunek Pepito esaten didate. Eta zu nortzara? Ba, ni Maitane segurola naiz. Postutzen naiz Maialen. Seguro laitxora duzu, bai. Bueno, ea ni laguntzeko zerbait asmatzen duzun. Ia ba, ikus dezagun... Ui, begira. Pepito, eseri hemen eta pazientzia pixka batekin berehala sendatuko zara. Eseri. Eskerrik asko. Forunkuloa sendatzeko eskatu dizut, ez burua puskatzeko. Ba, urrengoan kontu zibile, Pepito. Bai, kontu gehiagorekin ibilarko dut, bai. Kaixo Maitane, guapísima! Ui, arratsaldeon, Mirri. Zu baizarela guapoa. Modeloa ematen duzu. Arrazoi duzu, Zue, igerilekura joaten nahi zenean, denek Tarzan deitzen diate. Eta Pepito egin ligatzen arintzen, ala? Bai zera, txirri, forunkulo bat atera zait. Tira, ez da dibako kildu, era. Txiribiton doktoreak segituan konponduko dikori, sentatuko dik, bai. Txispon, txiribiton, ni medikuaren gananoa. Zu bezalako astakilo batik ez dit eskua buruan jarriko. Ez horixe. Aizue. Oso pozik zaudetela iruditze zaite, Ez da harritzekoa Maitane, begira, gaur eguerdian tren dotore bat erosi dugu azokan. Merkea eta ona, merkea eta polita! Nona Lolita! Atxu, Felipe jarri dio izena. Felipe, ez pentsa hola traste xarrak amustu bat denik, Itzela da, itzela. Preziosoa. Ui, txiribiton da zein da arazoa, ba? Ba, tira, txikikeri bat, baina Uskeria simple bat, ez dut ez. oraindik ez dakigula martxan nola jartzen den Maitane, hori da. Ai, tira, baina hori berehala konponduko duzue, aizu eta Felipe trena martxan jartzen duzuenean, denok elkarrekin joango gara umore ona eta laitasuna lau haizetara zabaldu, zadoz?
iritsi da Felipe. Triki-traka, triki-tron, iritsi da Felipe. Triki-traka, triki-tron. Beti pozik da irribarrez, beti lertu beharrez, iritsi da Felipe. Triki-traka, triki-tron, beti posita irribarrez, beti lertu beharrez, iritsi da Felipe. Triki-traka, triki-tron. Da Felipe. Triki-traka, triki-tron, iritsi da Felipe. Triki-traka, triki-tron. Beti pozik da irribarrez, beti lertu beharrez, iritsi da Felipe. Triki-traka, triki-tron, beti posita irribarrez, beti lertu beharrez, iritsi da Felipe. Triki-traka, triki-tron. Panpin bat oparitu zidaten. Inoiz ikusi dudan zakurrik itxusiena zen. Eta Rufus jarri nion izena. Rufus eta biok oso lagunak izan ginen. Eta aitortu behar dut, gure etxeko erregea bihurtu zen. Egunak azkar pasatu ziren. Rufus mendira joan zen bizitzera. Eta ni berriz, ni geltoki honetara etorri nintzen, bazter guztia garbitzera eta lanera. Askotan gogoratzen dut Rufus, eta bere falta somatzen dut batzuetan. Baina tira, badakizu ezer, azken egun hauetan, panpin xelebre ugari ezagutu ditut. Adibidez, Lester, beti katxondeoan dabilen gorila. Edo, zein gehiago, Abai, Ritxi, piperrik erentzuten ez duen untxia. Edo, abai, Matxin, auzoko umerik kokoloena. Katxondeoa. Aha! Egin gantzia! Entzuten dituzue? Panpina gure lagunik onenak dira, eta baldakizu zein den panpin guztien erregea? Bai, Elbi da, baina uste dut Elbi eta bere lagunak ez da biltzala hemendikan oso urruti. Kaixo, arratsaldeon! Jende asko gaur, Aizue, barkatu baina gaur berandu nabil. Bai, trena hartu behar dut eta oraindik ez ditu txartelak erosi. Eta, Kontxo, trena ateratzeko zorian dago. Orduan gaur barkatu sentitzen dut, baina hartu behar dut trena. Agur, eta gero arte. Ei, aztuta neukan. Aizuek, txartelen saltokia ikusen duzue? Bai, ikusen duzue? Ea esan, nun dago? Hor? Egia da. Eskerrak zuei zegara eta zaite. Bueno, banoa txartelak erostera, gero arte. Tirorilolololilolilolol. Haze ondo, tren hartuko dut. Pozik nago. Bueno, mendaukagu. Bai, egia da. Txartelak. Bueno. Ez dago inor? Ez dago inor. Mesedez! Mesedez! Ze fundamento da hori? Raroa da.
Oi hartzuna izango da, segurazki. Ei. Baina, zuitea egin naiz, aizue, barkatu. Bal dago inor. Ez dago inor. Ez dago inor. Nola ez dagoela inor? Nik zerbait entzun dut? Aizue, zuek zerbait entzun duzue? Aizue, kasu egingo dira zuen mesedez? Ez, itxita dago. Itxita, une honetan itxita dago. Kontxo, nik txartelak erosi behar ditut. Ea, esan zergatik dago itxita, komunean dagoelako. Komunean, oraintxe bertan, komunean nik txartelak erosi behar ditut. Eta, bukatu ezazu laster, mesedez. Kredes nago. Nola? Kredes nagoela. Abai? Bukatu dut. Hai, eaz, atera. Nun zaude? Engen, nun, engen. Engen. Nori izango da? Ez da posible izango, mesedez, baina zer da hori? Aha! Baina Ritxi, elgi! Zuzara! Nizan ezek? Zuzara saltzailea? Ez, elgi, engen etago zurik! Nork esan du hemen zurik badagoela? Saltzailea, ez, elgi! Ni ez nahi zuiltzailea! Ni saltzailea naiz! Tira, berdin dio, saltzailea, zultzailea, nahi duzuna. Aizu mesedez, txartela. Txartela? Ez, elgi jarrela ez. Nola ez? Lehendakizi edukazioa. Edukazioa? Agurtu! Bai, arrazio duzu, agurtu. Ritxi, elgi, arratsaldeon, egunon! Ez, barkatu. Arratsaldeon, egunon! Arratsaldeon, egunon! Arratsaldeon. Elgi. Bai. Zergatik arratsaldeon? Baina zergatik arratsaldeon? Arratsaldean gaudelako. Aha! Elgi, nik arratsaldean ez dut lanik egiten. Orduan, egunon! Baina nola? Bai, oso. Bai. Egunon, arratsaldeon. Baina Ritxi, orain lehen egunon, orain arratsaldeon. Zergatik? Zergatik? Bai. Nire lan txanda aldatu ditate eta. Tira, Ritxik ez daukat denborari, mesedez. Txartela. Txistea. Txartela. Txistea. Txartela. Txistea. Txartela. Ez dago txisterik, ez dago txartelik. Tira. Konterazu txiste, baina txiste bakar bat. Eta gainera mesedez motza. Motza? Bai, tira. Egi? Bai. Adakizu nola kontatzen den txiste bat aldrebesa? Nola kontatzen den txiste bat aldrebesa? Aha! Ez dakit, nola kontatzen da? Azigarre egiten? Ona, Oso txarra. Ritxi mesedez. Zer? Txartela. Ez, Elgi, ez, txartela ez. Nola ez? Horrela ez, Elgi! Mira, horrela ez, zergatik ez? Gauzak onde egin gerti da. Esan nola gauza, zezaten da izea. Gaitu ni, saltzailea naiz, ez da? Bai, zu saltzailea zer, eta ni, bidaiaria naiz. Eta nik zer egin behar dut? Nola zer egin behar duzu? Normalean, zer egiten du saltzailea batek galdetu, edo galdetu. Galdetu? Bai. Galdetu? Galdetu. Eta zer galduko dut? No, zer galduko zu, zer nahi duzu? Txistorra atarteko bat. Txistorra atarteko bat, ez? Ez oso gustatzen, bai gustatzen zait. Ez oso gustatzen, bai gustatzen zait. Eta zergatik ez duzu nahi? Nik beste gauza bat nahi dudalako. Aha! Hasiko gara berriro, Horria. Galdetu. Galdetu? Bai. Eta zer galduko dut? Zer nahi duzun? Ni txistorra atarteko bat. Txistorra atarteko bat, ez. Solomokoa, ez. Ikerrakoa, ez. Torizakoa, ez. Ritxi, nik nahi dut txartel bat. Txartel bat. Bai. Mesedez, eta alba da, Iruñarako txartel bat. Txonkizkagat. Ez dago.
Ez dago? Ez dago. Mesedez eta Bilborako ez dago. Eta Gasteizerako ez dago. Eta Baionarako ez dago. Orduan, zer geratzen zaizu, Ritxi? Txistorra tarteko bat? Mesedez. Nik txartel bat nahi dut. Txartela. Aha, txartela. Lehenago esaten gazenuen ga. Badaukazu, hemen dauka bat. Kasualitatez hemen daukazu bat. Aha. Eta nora doa txartel hori edo tren hori, nora doa? Tolosara. Joan eredorria. Tolosara da, Tolosara. Baina, Ritxi, nik ez dut ulertzen, zergatik nahi dut nik Tolosarako txartel bat, tren txartel bat, oraintxe bertan Tolosan baldin banago. Ea esan, zertarako nahi dut nik hori, Txistorra tarteko bat erosteko? Baina da txistorra... Hei, ordua, trena badoa, ni banoa. Elge, txon, zurekina! Zu nerekin, gai? Batira, bio jungo gea eta zan agur. Agur! Bestera, trenak alduko dugu, gero arte. Txiste bat, ez guazen, guazen. Mendik esan goa, mendik! Triki-traka, triki-tron. Triki-traka, triki-tron. Osondo! Fenomeno! Gogoratu lagunok. Nire trena gidatzeko, makinista berria aukeratzeko asmoa daukat. Hementxe daukat. Urbasako aizkora magikoa. Mikel Mindegia indartsuak enbor horretan sartu du. Eta entzun, Erne, aizkora enbor horretatik ateratzen duena, makinista berria izango da. Errege absolutoa. Kaixo, Moixes? Zertan zabiltza? Aizkoran? Bai, motel, eta zu bezalako borrosko baten laguntza behar dut egurra txikitzeko. Zorioneko bazu. Tunante itxura dudan arren, inguru hauetako gazte indartsuena naiz. 600 kiloko harriak, ezker besoarekin jasotzen ditut. Eskubekoarekin berriz 800 kilokoak. Tia, Pepito, utzi fantasmaak alde batera, eta hartu zaizu askora orduan. Hori, egin aproba. Erakutsi. Ni artista naiz, artista golfua, ez kirolari arlotea. Eta gainera forunkulo ikusi bat daukat ipurdian. Lastima, tonto planta horrekin makinista galante izango zinateke. Eta zu, pospolina, egin nahi alduz aproba eskorarekin. Nik ez mil eskerre. Azkazalak apurtzen baditut, desastre galanta izango da, ez. Ze pena, gaur egungo gazteek ez dute inungo fundamenturik. Beste lekuren batera joan barko dut bilatzera. Aizu, Moixes hori oso tipo arraroa da. Bai, jakina, bera zarra da eta jubilatzeko puntu-puntuan da, Errege bati buruz hizketan ari zen, ez da? Bai, treneko erregeari buruz, baina ez egin kasurik, seguru metaforaren bat erabiltzen ari zela. Metafora? Zer esan nahi duzu? Makinista zahar hori, olerkari bihurtu dela? Ez motel, baina berak ikaragarri maite du Felipe, begira, urte askotan zehar, jaten eman dio egunero. Eta ze jaten du ba Felipek? Eta ze jango du ba? Ikatza? Ara! Orduan, ideia bat bururatu zait. Ongi da, baina horretarako ikusi barko dugu nun dagoen gure tren xelebre hori, ez da? Denon artean Feliperi deituko diogu. Ia ba, 1, 2 eta 3. Felipe! Felipe!
Gosetuta dago? Haua zabalik dauka? Bai, bino, egon lasai, orain txaurkituko ditugu eta peliperi. Jaten emango dioten gure ikazkin xelebreak. Sar daitezela! Beno, iritsi da gure lehiaketaren une garrantzitsua, Eta ikusten duzuenez, bakoitzak 12 ikatz pusketa bildu ditu bere banastetan. Eta orain, tren geltokietan hain famatua eta hain garrantzitsua den, ikatz jaurtiketaren lehiaketa jokatuko dugu. Hori da, hasteko 2 finalerdi egingo ditugu. Ondoren finala. Eta peliperen hauan ikatz zati gehien sartzeko habilidadea duena izango da gure txapelduna. Hasteko, lehenengo finalerdikoak ezagutuko ditugu. Ia bat zein daukagun hemen. Hasteko, Itxaso, ia, zu entrenatu altzea? Ez. Ez? Baina nire hasteko gogorakin etorriko zeinan, ez da? Bai. Ia, suerte dakazun, Eta bigarren lehiakidea zein da? Amaia, zuk Itxasori irabaziko diozu? Ez. Ez? Nola ez? Baina horrela zein da, etorri? Zede montre? Gogua jarri berdia, jarriko dituzu? Bai, ez da? Mira, suerte ba. Ia, Pepitxo, zurekin zein da? Ea, nor dugun hemen Peto Gorriz. Maitane. Nunditzan zatoz Maitane? Alegitikan, Jesus, ikastolan egon altzara gaur. Bai, eta zein da zure ikasgairik gogokoena? Matematika, eta nor dut Peturdinez ezkerrean? Imanol, nundikan? Alegitik baita ere? Ondo, zein da zure ikastolako ikasgairik gogokoena? Matematika. Ara, 2 matematiko ditugu hemen, baina guk atzean itxarongo dugu bigarren finalerdia jokatzeko. Hoxe da, eta guk lehenengo finalerdia jokatuko dugu. Horretarako prest ditugu 2 lehiakideak, baino Amaia hasiko da lehenengo, ez da Amaia? Jarri zure lekuan, eta Amaia nahi duzunean. Bat! 2! 3! 8 sartu ditu, eta orain ikus dezagun ba, Itxaso zenbat sartzen dituen. Aurrera, Itxaso! Ia indar pixka batekin. Bat! 2! Animo, Itxaso! 3! Beno, Itxasok zorionak! Ez da gaizki, Beraz, kontaketa egingo dugu. Itxasok 3 sartu ditu. Eta Amaiak 8. Beraz, Amaia da gure lehenengo finalista. Itxoen nortizka bat. Hori da, eta hemen ditugu bigarren finalerdia jokatuko duten 2 ikazkin sinforoso hauek. Hori da, etorri Imanol eta Maitane ditugu. Eta, az gaitezen ba, Imanolekin. Imanol, nahi dezunean. 2! 3! 4! 5! Ui! 6! 7! 8! 8 ondo, Imanol! Imanolek 9 sartu ditu. Eta orain, Maitaneren txanda. Oso ondo bat! Animo, Maitane, venga! Tira, 2! Oso ondo, Maitane, ongi dago, Ikusagun ba, Maitanek 2 sartu ditu bakarrik, eta Imanolek 9, beraz gure bigarren finalista Imanol da. Ja, baditugu gure gaurko 2 finalistak. Beno, ikusagun ba, azkeneko kontaketa egin behar dugu. Lehenengo txandan Amaiak irabazitu, beraz Amaia da gure lehenengo finalista. Eta orduan, Itxasorentzat kamiseta polit jau. Hori da, txalo bero. Bigarren finalerdian ordea, Imanolek 9 sartu ditu, eta Maitanek 2. Beraz, Maitanerentzat kamiseta ederrau.
Beno, baditugu bi finalista, eta gu beranduagoxeago etorriko gera bi finalistekin finala jokatzera. Beraz, gero arte, Hori da, guazen gogor entrenatzera. Bai, Mirri eta Txiribiton, bai, oso ondo entzun duzue, Entzun duzun hori. Moixe Xelebre hori makinista berria aukeratzeko, etorri da, horretara xe? Hori, eta nork esan dio etortzeko nik izpintzat, Bere nagusiak esan omen dio non bai, bere nagusiak. Alferrik ari duk, Hemen mundu guztiak basakik, norden makinista guztien errege, Mine Euskal Herriko zekorra, Supermirri! Bolio, nien hau babua, Nien hau tontola pikoa, Ez, eta ez, nire onduan persona jakintxuan hau, Pilosopoa! Begira, Mirrik nahi duan esango duk, Baina, hi ere ez eiz kapaza izan, Felipe martxan jartzeko. Ez da ostiko kaberarekin hasia izenean ere, Desentrenatuta nengoelako, Baina Moises hori ikusten dudanean, ikusuko zuen ere zapata katastrofikoekin nolako ostikada emango diodan, Fast! Konkorde baina eskarrago bidaliko diat. Horixe, Parisaino bidaliko diat. Paris? Paris. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. danborra nik jotzen dut. Pron, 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 pron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. turuta nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. txindata nik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Moises, mesedes. Ez, Moises, mesedes eta favorez. ez, eta ez. Moises, utzi aizkorekin aproba bat egiten. Nik makinista berria zen nahi dut. Zuk ez daukazu makinista itxurarik. Asko jota kamareroa ematen duzu. Trikitraka, trikitron, Moises hor konpon.
Trikitraka, trikitron, Moises hor konpon. Ixo! Kokoteraino naukazu. Eta kontuz. Azerretzen naizenean oso arriskutsua naiz. Moises, mesedez, bitu, mira. Ez, Moises, mesedez eta favorez. ez eta ez. Kitxo! Baina nizo jatorra naiz, bitu, ni mutil oso sencillo nahi, eta ni denetatik jaten. Aizu, Pepillo, honek irabaziko du, Ez da txiripaz ere. Bai. Ni seguru nago, Ez, nik edo zer emango nuke beste honen alde, Maria Jesus. Maria Jesus ez? Maitane? Bueno, ez aldira antzekoak. Baina begira jozu, txapeldun aurpegia daukata. Beno, final orantxe jokatuko dugu, eta horretarako ze behar dugu, trena ez da? Deno deituko diogu peliperi? Ia ba, 1, 2 eta 3. Felipe! Beno ba, final orantxe hasiko dugu, eta horretarako hementxe daukagu Imanol prest. Imanol, animo, Hartu zure lekua, eta aurrera! 1, 2, 3, 4, 7 sartu ditu, eta ikus dezagun ba, bigarren finalistak zenbat sartze dituen. Animo, Amaia, eta aurrea. 1, 2, markatu. Bat oraindikan. 2, 6 sartu ditu, eta Imanolek 7, beraz Imanol da gaurko txapelduna. Ia ba, gure sariei sarrera emango diogu. Ia, gaurko saria txirrindak zoragarri bada. Imanol, zuretzako. Zorionak, Eta Amaiak berriz, motxila paregabe hau eramango du. Bueno ba, zorionak Amaia eta zorionak Imanol. Beno, jokoa bukatu da. Eta orain, gai aldatzeko. Aizu, Pepillo, zu badakizu non dagoen Kalkuta? Kalkuta? Bai, horixe. Hori aspaldi kalkulatuta daukat nik. Ui, ez dakazu ideiarik edez. Ez, non dago Kalkuta? Txindokitik aruntzago. Ala, ixo, kokolo. Beno, Kalkuta Indian dago. Eta Kalkutan munduko fakirrik famatuenak bizi dira. Eta txoritxo batek esan dit, fakir horietako bat Euskal Herrira etorri dela bizitzera. Inshala du izena, inshala fakirra.
Akabo, ez badut laizter makinista prestu bat aurkitzen, tren geltokia itxiko dut, eta kitxo, trena ere jubilatu egingo dut. Triki-traka, triki-tron, moi. Triki-traka, triki-tron. Triki-traka, triki-tron. Oh, peraz, Donostiako Orfeo llamatu izue. Kade hori? Zera kejatuko, Moises? Egizan hor bat birula, 6. errenkako bi hoiek ez beste hoiek apur bat desafinatu dute, baina beste guztiek, Exhibizio hitzela egin dute, Moises,
Tori, ara, opari batek garri izugu. Zu bezalako gizon jator eta langile batek hainbeste merezi duen da. Tori, zuretzak. Pastela. Deskuidoan niri koipea ematen ari zarete? Zertara datoz hainbeste kanto, hainbeste opari eta hainbeste tontakeria. Ale, jantzazu xatitxo bat eta gero jarraituko du berriketan, Oso barregarriak zarete. Baina niri ez zaizkit bat ere broma gustatzen. Batez ere nire kontura direnean. Zerbait eskatzera etorri bazarete, gai daukazue Moises Zarrarekin. Tira, Moises, begira. Aukera bat eskatzera etorri gira, zera, basako aizkora magikori beren borretik ateratzeko. Ze, bestela... Bestela zer? Bestela gure puskar bionikoa sufritu beharko duzu. Gure purrustada atomikoa. Barkatu, mirri, txirri. Baina zu bexigorpei horrekin ez dakazu zer egiterik. Eta mirri, zu txampiñoi batek baina indar gutxiago daukazu. Gezurra! Nia sarratzen nahi zenean, txoatzilenak lere esaten diate, Sentitzen dut, baina ez daukazu egin denbora alferri galtzeko asmorik. Tira, ez duzu ezer ulertu, Moises, ez duzu ezer ulertu, begira. Mirri eta biok alferrutxak era, eta ez dugu, soinketa exibizioak egiteko ez dugu badio, eta ez dugu horrelako inongo asmorik ere. Eta orduan? Gutariko indartsuena saiatuko da, aizkoraen borretik ateratzen. Jaunak eta Andreak, entzun denon, neskak eta mutilak. 600 eta 81 kilo kopisuarekin. Eta 217 kiloko buskantzak jan eta gero. Hemen duzue zuekin, Euskal Herriko pakidermoa. Txilibito! Onartu beharra daukat, honek behintzat solo mugari janduela. Elefantea ematen du. Beraz, Moises, utziko diguzu da proba egiten? Bai, motel. Bestele igual bokadilloan jango nau txorizu pizka batekin. Zito, listo? Listo. Tira. Baldin du, ja. Ja, txito. Heldugo, oida. Heldugo. Beti gura, venga. Rau, ja. Rau. Txito, ari. Bulio, barregarri utzi gaitzuk. Au! Egon zaitez geldi basapizti alakoa. Berriro alako astakeriren bat egiten baduzu, geltokiko kalabozora eramango zaitu zuzenean. Tira, Moises, momentuko beroaldi bat besterik ez da izan. Arazo txiki bete esan dugu planteamentu teknikoarekin eta taktikoarekin ere bai. Ondo da. Animalia arriskutsu honek egindakoa astu eta beste aukera bat emango dizuet. Baina bukatu dira indar erakustaldi patetikoak. Zer egin behar dugu orduan, Moises? Trena ganoraz gidatzeko kapazak zaretela erakutsi beharko didazue. Segi horra eta jazen olako trebeziak egiten dituzuen, bertan dauden trasteekin. Hori miliskatu da xa. Oso erreza da hori. Ez dut uste hauek oso trebeak direnik, baina orain ikusiko dugu zen olako ekilibriak egiten dituzten. Ea, txirri, nahi dezunean!
Azalore galanta, nor uste du dela inazkar joateko? Ander Bilariño? Ea, Amirri, nahi duzunean! Run! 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 Yeah! Tonto lapikoa, ez du Joseba Belokiren antzandirik. Ea, txiribiton, eman egurra! Ez alduzu hor utzi dizuan tankiarekin aprobe egin behar. Honek ere, mozolo planta dauka, baina uste dut bera dela Hiruretatik azkarrena. Gutxienez ez du inungo istripurik eragin. Agian berarian barko neke karua. Hau da panorama, triskantza, ez dut ni ordezkatzeko inera aurkitu. Nagusia zeretu gingo da, ezingo naiz jubilatu, eta beraz ez ditut merezitako porrak izango. Ara, txirri eta txiribiton, hau berri hori siestan. Ai, ama! Ui, eta zu zer duzu, Moixes? Alfer batzuk zaretela, inutil hutsak, hori da arazoa. Eta martxanetan lanean jarraitu beharko dut beste 10 urtez. Ai, ja, orain ulertzen dut. Makinista berriaren bila zabiltza oraindikan, ja. Ba, nik ezagutzen dut norbait, eta bigarren aukera ematen badiozu, agian bera lagunduko dizu. Ha, bai? Bai? Eta nor? Ba, Pepito? Mesedez, Pepito! Itxelapiko horrek ez dakin onduen eskerratan hori eskuina ere. Begira, Moixes, egia zu kaso, oraintxe bertan sekulako babarrun platerka da irentzi du. Eta pletoriko dago, seguru airean ibiliko duela aiskora bedeinkatu hori. Sarta dilla, Pepito! Pepito, konbentzitu egin nauzu. Ez badago beste remediorik, ba, zu zeu izango zara makinista berria.
oso ondo atera da, dena oso ondo dago, baina oraindik ere arazo txiki bat konpontzea falta zaigu, Eta zer gertatzen da ba? Kopelas, oraindik ez dakigula Felipe nola jartzen den martxan, hoixe da arazoa? Txiribitua, Mirri. Txiribitua da Felipe martxan jartzeko modu bakarra. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu onaxek etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Isusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai.